Kaixo, begira, eskolan txango bat egin dugu eta argazki guztiak zintzilikatu dugu utzi ditugu hemen eskolako webgunean. Begira ze polita. Nik ezer egin gabe, argazkiak pasatu gabe, banan-banan, argazkiak pasatzen dira eta hor daude webgunean. Bale, egia da, ez da benetazko txango bat. Baina nola egiten da hau? Oso erraza. Behar ditugu argazkiak eta Googleeko aurkezpenak. Beraz, Driven sortu aurkezpen bat. Testua ez dugu behar. Ezabatu hau, eta zenbat argazki ditugu. 6 argazki, sortu 6 gardenkiak. Zergatik egin dut bikoiztu eta ez sortzea beste berri bat? Beste berri bat sortzean testua agertzen delako. Eta guk ez genuen nahi. Orain, egin behar duguna, da diapositiba bakoitzean argazki bat jarri. Nola egiten da hori? Txertatu irudia, kargatu irudi hori, edo ordenagailutik, edo Drivetik, edo Googletik, hautatu irudia, eta igo. Zentratu erdian, eta egin gauza bera, bigarren, hirugarren, laugarren, bosgarren eta seigarren gardenkian. Aholku bat, argazki asko baldin badira, badago trikimailu bat. Eta da hau, ireki PowerPoint, Microsofteko PowerPoint, sortu 6 diapositiba, eta PowerPointek bai badauka aukera hau, album de fotografías. Sakatu hemen, bilatu argazkiak, hauek dira. Txertatu, sortu, eta PowerPointek kokatu du diapositiba bakoitza gardenki batean. Lehena ez baduzu nahi, ezabatu. Google Drivek ez dauka aukera hau. Guztiak zuzen aldi berean igotzea eta album bat sortzea. Driven sortzeko banan-banan igo behar ditugu. Beraz, merezi du PowerPointen egitea, orain gorde, eta Drivera igo PowerPoint hori. Orain pasatu PowerPoint formatutik Google Driveko formatura. Argazki guztiak ditugu ja kokatuta gardenkietan. Orain, argazkien artean transizio bat txertatu nahi baduzu, orain da momentua. Txertatu transizioa. Animazioa, transizioa, eta batetik bestera zer nahi duzu. Aukera batzuk dituzu. Aukeratu bat, eta aplikatu diapositiba guztietan. Argazkiak daude, transizioak baita, orain publikatu behar dugu. Nola? Sakatu fitxategia eta argitaratu sarean. Hemen dago koska. Automatikoki ikusteko, hemen dago iraupena, segunduro pasatzeko diapositibak, edo 2 segunduz behin, 3 segunduz behin. Play botoia sakatu gabe zuek nahi duzu argazkiak mugitzea? Bai? Ala ez. Eta azken argazkia ikustean berriro hastea nahi duzu? Bai? Ala ez. Hau, behin eginda, lortu behar dugu esteka. Horretarako, argitaratu. Ziur zaude? Bai, ziur nago. Hemen dago esteka. Erabil dezakezu edo esteka, edo adibidez webgune batean, adibidean bezala, txertatzeko, kapsulatzeko kodea. Hau da kapsulatzeko kodea. Kasu honetan erabiliko dugu esteka. Hartzen dugu esteka hau, eta erabiltzen badugu esteka hori, begira nola geratu zaigun gure pase de fotos. Ezer egin gabe, hemen azpian play sakatu gabe, argazkiak mugitzen eta pasatzen dira. Modu polit bat, pase de fotos bat egiteko. Eskerrik asko, agur!